Senide maiteok, Karistumako aldienetan bihotza prestatzen aritu gara, penitentziaz eta maitasun ekintzez. Hurbil dugu Pasko jaia. Jaunaren Pasko misterioari, hau da, haren ekarriaren eta piztueraren misterioari, Eliza osoarekin bat eginik askera emateko ospakizuna egitera bildu gara gaur. Misteriori betetzeko, sartu zen jauna Jerusalemko irisantuan. Ospalezako beraz, fedez eta maitasunez, salbutzeko egin zuen sarrera horreko bentzakena. Eta jarrai dezaketu gure jaunari, grazia dugun dugula, haren gurutzen bat egin da. Haren piztueran eta bizian ere, bat egin dezagun. Egin dezagun otoiuz. Jainkoan guzti du begilegoa, bereika itzazu, errabon adarrauek, eta egizu Kristo erregeari, goraka eta kantari jarraitzen dioguno, haren bidez betiko Jerusalemera heldu daitezela, errege bizi baita, gizaldi eta gizalduetan. Kristo jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa sartuaren ingurutik. Atiakan, jaiotarako etorria zen jendetza handia. Jesus, Jerusalemera zetorrela jakitean, palma adarrak hartu eta bidera atera zitzaion eta oihuka hasi zen. Osanna, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, bedeinkatua Israelo erregea. Pastotxo bat akindik, gainean jarri zen Jesus, liburu santuak dioen bezala. Ez, beldurrik izan, ziorrigia. Ara, badatorkizu zure erregea, astakune baten gainean isegia. Ikasleak ez ziren onduak jarretu, baina gero, Jesusen entza azaldu zenean, konturatu ziren liburu santuak dioen uraxe,
bortxakeria edo indarra edo biolentziaren bidez bildurra emateko besteei. Jesus oso bestelako errege ikusten dugu. Jesusek buruan ez zuen urrezko bat, arantzazkoa baizik. Ikusten dugu errege hotzan, umil bat, jipoitua, odoletan, ez gaituena konkistatu nahi gitarraren edo bildurraren bidez, baizik eta maitasunaren eta barkamenaren bidez. Hoxe da, Jesusen handitasuna mundu hotako erregeak baino askoz ere handiagoa dena. Ohartzen gara, ez zirela bildurrik ematen, denak burla egiten ari zitzaizkion. Eta horrek pixkat ulertzen ematen digu, gizakiak krudelak izan gaitezken pertsona bat torturatu sufritzen odoletan, oinazea den guztietan, egintzera darabate eta ikusten dugu horko soldaduak, garrapata soldaduak denbora pasatzea, bera burlatzen jarri zuten erregez, halako soinu purpura bat jarri zioten, arantzazko koroa eta agur gudutaren errege esatu zioten burla. Inguruan zeuden, beste zenbait gudutarek ere burla egiten zioten esanez. Bai, hiru egunetan esan zuten xeago bat zituela denburua eta gero berriz ere jasoa. Eta zure burua salbatzea ere ez dituzu. Beste garaiatako farisearrak, apaiz nagusiak, idazlariak baita ere burla egiten zioten. Besteak sendatu bai eta zure burua zer. Bere bi aldotara zituen lapurrak, berarekin batera gurutzu izatuak, baita ere hasieran burla egiten zioten. Gero batek besteari esan zion, ez altzera moratzen bera errokabea dela eta esan zion Jesusi. Laguntzeko bere paradiesura aiatzen zenean. Humiltasunez. Ikusten ditugu, antzeuden baita ere karbotakak ere, ez zuen entenditzen Jesusek zer zioen eta uste zuten egia esan dira eta burla egiten zioten.
egin eta Juan Antonio jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldean izaten Euskal Zaio jaunari. Gaurkotzen dugu Jesu Kristoren opari bakar honen bidez, emai duzu zure errukia, gure pekatuek merezi ez badute ere, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jangoiko alguztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, pekatu gabea izanik, pekatariengatik onartu zuen pekatia, eta errugabea izan arren, errudun bezala izan zen epaitua. Bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere piztueraz irabazi ditu santu izatea. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guziekin batean, goresten zaitugu jauna, boz betean kantari. Santo, santo, santua, Thank you.
da, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio montatik, hau nire gorputza da, zuentzat eman dena. Afalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio montatik, hau nire odolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori berri. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki, gaurko beza santu honetan, Silverio Albezetxea, Arantxa, Txomin, Juan Antonio. Arritzazu zure urpegiaren argitan errukizak izkiguaren guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senagarekin apostolu santu egin eta gizardi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri espiritu santuarekin batean, ospe da izan guztiak gizardi eta gizardi guztietan. Salbatzaileak agindu da erakutxiari jarraikuz, bildur gabe esan dezagun. Gure
elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogo baten bezala, emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskuin eman gabe, emaiozu bakea ekarri.
egunetan